gelditu! Gaur goizeko 9:00 Egiako Aldapa kalean, izugarrizko dispositibo antolaturik, beraien etxetik kanporatuak izan dira hainbat familia. Ez da kasualitatea azpikontratuen eta egiezin agentzien arrazakeriaren artean dagoen lotura zuzena. Eta hau ere salatu beharko genuke. Etxebizitza legeak horrelako egoerak atzeratuko zituenaren promesa zekarren, baina orduz geroztik etxegabetzeak emateaz gain ez dute egoera hau geldituko duen inongo bermerik sortu. Politikari profesionalek etxebizitzaren arazoaren aurrean ematen dituzten konponbideak ez dute sekula errora joko, eta hortaz, etxebizitza negozioa izaten jarraitzen duen honetan, horrelako egoerak tamalez ematen jarraituko dute. Etxegabetzeak gelditzetik urrun gehiago emanaz.